Goizeko bederatziak eta hogeita hamabi minutu. Dida izotz gainean egiten ari gara. Venga, ba, goazen orain momentu batez YouTubera. Zedakizuen moduan YouTuben denetik egoten da. Denetik topa daiteke bertan. Sexua... Hori da. Bai, bueno, zuri lehen da biziko hori okurritu zaizu, baina esaterako Jongi, YouTuben hitz egin daiteke baita literaturari buruz ere. Hori egiten dutenak, ez dira YouTuberrak dira, booktuberrak. Eta Euskal Herrian bertan ere badauzkagu. Gehiago da, booktuberrik onenak ezagutu alizateko, booktuberrik mundialena izendatzeko, booktuber boom lehiaketa ere martxan jarri zuten ekainean. Duela gutxi bukatu berri da, eta argi, ze Gazteako estudioan dauzkagu oraintxe bertan, booktuber boom lehiaketako irabazleak. Jone Oiartzun, Asier Larrañaga eta Itxaso Taegi, egunon! Epa! Egunon, hola, egunon, lagunak! Egunon, eta zorionak! Mi, esker! Zue zarete, booktuberretan, booktuberrenak, zue zarete txapeldunak! Las mas, bai! Baten batek esan modu, alere hau, bakarkako lehiaketa ez alda, zueke taldean aritu zarete! Bueno, berez, bidean nia zaldu naiz, baina bai, taldean izan da, segidei elkarrekin ingen dute dena, Zara la starrin, oza, aurpegi ematen duena, no? Taldela nahetan. Nik bai komentatu nahi nuen, ustartxerakoan, sare sozialak, Facebook bezala, eta liburuak, sare sozialetan askotan postureo dago. Kasu honetan ere bai, edo liburu horiek benetan irakurri eta... A ber, liburu horiek benetan irakurri honetan. Bai, sois lektoraz. Bai, gazarete. Gure institutuan behiztaranen, gure irakasle bate proposatu zigun itea... Klasen irakurri genuen liburu bat eta zelan bat, bueno, booktuber bat. Eta Bernardo Atxagaren liburu bat aukeratu duzu, eh? Zaila, gainera, Bernardo Atxagaren. Eta postura asko dago, baina hau benetan gustatzen zaigu. Bai, bai, bai. Bale, gero, liburu hori irakurri ostean, bideo bat grabatu duzu, ez hori da booktuberrak egiten dutena. Halere, bueno, booktuber txapelduna hemen daukagunez, Jone, azaldu zer da booktuber bat? Bueno, azkenen da, itzen behar duzu, liburu batetaz oso denbora gutxin, azkenen gomendazio bat, hola modu gutxi bat egin, eta, bueno, pues, abertzen den imartzen den irakurtzea. Osa, gotxe gora behar, lehen eskolan eta egin behar genuen, laburpen batekin, baina motz, laburragoa horrein dikez. Baina oso laburra, bale, Eta nola baita horrela tentatu, ez da, jendea animatu hori irakurtzera. Bideo osatzerako garaian, esan bezala, lagunen, zure ondoan dauzkagunen laguntza ere izan duzu, Asier, zein izan da zure lana, kaso honetan? Ba, gidoian parte bat. Eta gidoia nola antolatzen da horrelako bideo baterako? Zegin izut, oso galdera zaila, Asier. Ez, esan nahi dut, baten bat hariko da, kaso. Urrengo urtean nik ere booktuber boom lehiaketan parte hartu nahi dut. Eta ez dakit nondik hasi, zuek nondik hasi zineten, Asier. Ba, eskema bat esan behar genunak egin genuen. Hori da, eskaleta txiki bat, eta esan guna, hau tago esango dugu, hasiera bat eta bukaera bat. Pentsatzen dut, lehenengo ateratzen direla lau folio, gero uste dituzu bihin, eta azkenean, hola, reseña txiki bat, zegin beharko duzu. Bai, hasieran gauza askotaz hitzen nahi genuen, baina esan zigun ez ezkestigu ematen, oseak gauza argi gutzi eta aldezun motxena. Eta orokorren zer da zaiena batetik aukeratu duzue liburuen, irakurritu hori dana, gero egin dezue gidoia idatzi dezue, eta bideoare grabatu eta editatu dezue, zei zen nola gehien kostatzen zuena doa, arazo gehien kostatzen zuena. Nik uste gidoia izan behala zaiena. Zaiena gidoia. Gidoia. Baina, gidoia idatzi taia. Bai, pero ya, bideoa enta, listo.